Eta gero irratian zuk esatezunean. Uste dut txalo keinu honekin Twitch emisioa abiatu dela. Ez dakit, inori esan diozu, kanpoan guri begiratzeko. Bai. Bai. Bueno, Luischo, bagoaz, bai. Venga, sintonia. Amarrak eta 39 minutu, osteguna, martxoak 24. Bueno, egutegian hementxe hola gorriz markatua dugun eguna da gaurkoa, Sustatuko lagunekin hementxe tartea zabaltzerakoaz, Luischo Fernandezekin. Kaixo, Luischo, egunon? Egunon entzuleok eta egunon Twitch ikusleok. Hoi da. Inor baldin badago, sustatuko Twitch kanalaren inaugurazio ofizial honetan. Alaxe da bai, 11 horik edo ez dago, ezta? Inaugurazio honetan. Ez dut ezer ekarri. Nik ere. Ekarri banu, hemen ere etxea jango nuke, ez gaude espazio berean. Ez gaude espazio berean, baina honek zer nolako abantaia den, ezta? Gaur egun horrela, elkar ikusi, bakoitza dagoen lekuan dagoela, baina elkarrekin egongo bagina bezala, Pues hala da, eta hala jardun izan dugu, Iñigok segure errantetik eta neuk kondesintasetik eta sustatutik, eta orain gure ikusentzunezko tarte hauek, Twitch bidez ere zabalduko ditugu. Txatean nahi naiz ikusten, ikusle bat behintzat badaukagu. Gorka 1979, Goierri, ze polita egunon, gora bi Twitchlari. Bueno, oso ondo, eskerrak ikusleari. Eskerrak ikusleari. Bueno, pixkanaka gure sare sozialetan ere iragartzen joan gara, baina, bueno, zuek sustatun ere idatzitako artikulu horretan, Luischo, zenioten, bueno, egia da, duela 3 urte inguru edo ekin geniona, hementxe astean behineko, bueno, tarte honi, Bai, eta telefonoz jarduten genuela, pasatu ginean telekonferentziaren teknologia honetara, eta nik uste dut berriketak eta pixkat irabazten zuela elkarri ikusteagatik, irratirako ere balio zuela horrek. Audioaren kalitatearen aldetik uste dut, uinetatik ondo joten dela, telekonferentziatik doana, eta saio batzuk ere egin genituen zuzeneko YouTubeen, kepin, kepan, eta bueno, pues hortikan ideia proposatu nizuen, oinala, aste batzuk guazen finko egitera. Hau. Astero, ostegunetan, egingo dugun gure tarte honetan, gaur izan da aurkezpen ofizialeko eguna, baina datorren ostegunean, sustatun, irakurri ditzakegun albiste egitako batzuk, badakita entzulek, nola aukeratzen dituzun, Luischo, eta aztertzen ditugu pixkatxo bat, eta hori izango da, ez, dinamika. Irratiko denpora da goiza, ez da, ostegun goiza, beste gozein bezala. Ikusentzuneztakoetarako agian ez horren beste, baina, bueno, ni neu, eta sustatu guk konformatzen gara mikroaudientziarekin, mikroaudientzia nazionala, hori da euskarazko interneteko helburu xume bat, norbaitek jarraitzen badu, ondo. Eta gainera, atal hauek orain, zuzenean egiten ditugunak, geratuko dira artxibatuta YouTube kanal batean, zabalduko dugu gero edo bihar bestela esteka, eta bueno, pues historiarako geratuko dira gure jardun hauek. Hori gaitu behar nizun, badakigu egun, adibidez, podcastek zenbaterainoko indarra hartu duten, ezta? Azken urte hauetan, pandemia dela ere, bueno, pandemiak hori areagotu zuen, ezta? Podcasten... Baliteke, bai. Baina podcastak dira, besteak beste, noiz nahi, eta edonon entzuna izateko moduko edukiak, ez? Orduan, hemen Twitchekin eta berbera egin daiteke, gure artean egiten dugun hau gero, YouTubeen ere eskegi daiteke, eta edonork ikusi dezake nahi duenean. Bai, Twitchen ere geratzen dira, baina iraungi egiten dira. Gehiago dago pentsatuta plataforma hau honetarako, zuzenekoetarako. Eta gainera, hola, bueno, badaude gauza komplexuagoak ere bai, baina normalean tipo bat kaskoekin, agian nik baino fondo garatuagoarekin, edo fokoak hola pixkatarpegia guapo jartzeko, eta
mikrofono landuak, eta bueno, badago ere parafernalia gurea, baino komplexuagoa, baina normalean gauza komentatzeko horrela, baita ere jolas bat sartu, eta oso tipikoa da, jokalaria komentatzen du, eta interakzioare egon hori da, kanalaren bidez, chat kanalaren bidez, eta hola, norbaitek esaten ditu adibidez orain, nire fondoak dirudi Kastilla, ez da Gaztela, Nafarroa da, bai, Oiaran da, Nafarroa iparraldeko aran polit bat irurtzundik hartu dagoen. Ederra da bai, zure fondo hori, Kontua da, Luischo, egia da, Twitcheko hasierak behintzat, garamatzala, bideo-jokoetara edo... Bai, eta arekin lotuta jarraitzen duen, neurri handi batean. Baina ez ezagunaztu, Twitchen, barkatu, hain aspetsuak diren, agian Euskal Herri mailan ere pixkanaka bagoaz pausoiek ematen ez da, eta eredu, gaurko hemen gurean egiten duguna eta egingo duguna. Baina gero, ikusi ditugu ere, politikariak edo hainbat pertsona ospetsu ere elkarrizketatuak izan direnak Twitcheko kanal horietan. Bai, baina uste dut, Twitche Euskaldunari buruz beste egun batean jardungo dugula. Aukera izango dugulako, hemen nerekin lagun dudan teknikaria, Jon Lizarazu, bera dalako Euskal Twitchlarien komunitate txiki, baina aktibo horretako... Ozera malea. Ez, bat baino gehiago dago, oso demokratikoa, oso asamblearioa da, baina uste dut bere abotsa jarrita, moldatuko egingo dugula atal bat Euskal Twitch panoramari buruz, non sustatu momentuz, gaur hasten den loretxo bat den edo, hemen atzean bezala, gari ale bat. Besterik ez, ikusiko dugu, hasten den, edo nora doan nau, momentuz irratsaioak izango dira, baina akaso beste erabateko eduki batzuk ere emango ditugu, ez zure bitartez, baizik eta beste zerbaten. Baina hori egin behar dugu, Euskal Twitchari buruzko, konbidatuan nire ondoan, edo beste pantalla lotuta, eta hola, azalduta baita ere, noski, seguri erratiko entzulei. Egin marko nuke, bai, hemen gurean, eta aztean meneko tarte honetan horretarako aukera badugu, eta hoxe, Euskal Twitchelariei ere, ateak zabaldu, irratiko mikroak ere zabaldu, eta... Bizarazu gotxe, esaten dit, hori hitz egingo dugu, klaro, hitz egingo dugula. Egiteko. Egiteko, hori egiteko entzerrendan dugun zerbait da. Gaur aurkezpena, eta, agian, batek ere, gero, gure eredua jarraitu ezake. Aitzindariak gara, Luischo. Bueno, ez dut uste, uste dut naiz irratiak ere, adibidez, egiten dituela saio batzuk Twitch bidez, Twitch bidez. Orduan, enuke, esako, aitzindaria, zu eta nire kurrikulumean esan dezagun. Hor jartzeko. Domina gehiagir ez dezagun jarri geure buruari. Ez, baina gutxienez entzule jakin dezaten, hortxe, baliabide hauek gaur egun baditugula, eta geroztak gehiago ari garela erabiltzen, eta egun ere gainera, oso urruti ere ez gaude, elkarren gandik. Baina horrela ere, ez dakit munduko beste txokoren batean dagonarekin ere batekiteko aukera badago, eta handik bertatik ere, jasotzeko, iritziak, irizpideak. Irratiak ere ez bakarrik FM seinalea, web bidez ere jarraitu daiteke segure irratia, eta irrati gehienak gaur egunean, ez da? Aurkezpena egin dugu. Edukia ere eman beharko dugu, ez da? Hau meta-edukia da, gure buruari buruzko. Noski, meta-edukia. Zer, nola entzun gaitzakete, nola ikus gaitzakete, nola jo beharko lukete, Luischo? Bueno, twitch.tv, hori da Twitchen elbidea, /sustatu. Hortxe, arresa da. 10:30 11:00 gutxi ostegunetan, ordi 5 hori, eta tarteka, sustatu antolatuko ditu beste halako emanaldi batzuk, ikusiko dugu, eta segure irratiak ere ordu honetatik kanpo beste noizbait zerbait egin nahi badugu ere, aukera hau ere, leio hau ere eskaintzen dizuegu, eta erabili dezakegu beste erabateko, ez dakit. Erabilezeko. Gaur leio hau pasaden astean zabaldu genuena, gaur modu ofizial batean, baina ez dugu itxiko. Joan astean ere egin genuen, baina isilpean. Erdi ondo irten zenez,
Esan genuen, Gari sorora, venga, sartuko gara. Bai. Bueno, eta gure artean ere esan genuen, Luitxo eta biak agian, pelukaren bat edo ez dakit jantziko beharkote genuken, edo... Ez horrela, natural. Distira ematera hemen. Natural. Gure edukiak bezala xe, urrengo astean ikusiko dugu zera ipatzen dugun, baina beti ere, sustatun, teknologia albisteak eta bestelako... Sartuko gara, azteko, ez dugu gaur gola gauza berezi handirik komentatu, baina zer daukagu, ez da? Bai. Eta bat da, asteburuan egin zen ekintza bat, komentatu, hau atzoko sustatun bildu genuen, asteburuan izan zen ekintza, baina atzo egin zen publiko bideo bat egin eta da, talde politiko bat ehun izena duena, nuen ezautzen, baina, bueno, Euskal Errepublikaren aldeko mugimendu bat bezala definitzen da, eta egin zuen, itxen pantalla, bintzat, partekatzeko moduan gaude, aurreko astean egin genuen bezala xe? Bai, horixe saiatuko naiz, erakusteko... Ekintza bitxi baten berri emango digo, Luisxo. Hori da. Bitxia zein harrigarria. Bai, bueno, egin zutena da... testu inguru abarkatuko kokatuko dugu, hori da, gure muga. Bai, mugan, ez da? Bidasoako muga, ez da bakarrik bidasoan, baina hor badakigu zer gertatzen dan, nola dagoen harrera sarre bat, eta Afrikarrak itotzen ari da bat, oin 2 hilabetetik bat, itotzen ari da. Amalez albisteak ere ari dira iristen. Eta froga egin zuen ehun izeneko talde honek, mutil bat, beraien arteko partaide bat, gu bezalako Europar zuri bat. Zuri batek, zubia aurrena igarrotzen du, motxila batekin, ez da? Bidasoako zubia, Irundik Hendaiara, badoa, teitzuli izan beste zubi batetik, eta horrengoan arpegia margotu zioten. Joan etorri horretan, lehen da biziko horretan, markatu, poliziaren horretik pasatzen, poliziak etzion. Kazetariak deituta, eta hola, eta dokumentatuta, eta gero, hemen orain erakusten nahi nintzen bezala, arpegia margotu zioten, Espainiak ere pixkat, fisonomia, urrutitik edo erdige urrutitik zertuta, bueno, bai nahiko Afrikar itxura ematen zion, ez da? Urrutitzen zara, eta ez zuten hau txisteagatik egin, arpegia tindatu eta hola, ez? Baina bideoan ikusten da, berriro doa, beste txamarra aldatuta eta arpegia belzuta, eta alto ematen diote berehala jendarmek. Bai, eta 10 minutuko jendarme bera zen, zubia bide horretik pasatzen du, baina jendarmek alto ematen dio. Eta, bueno, anekdotak, bere burua, anekdotak azaltzen da, zer dagoen, zelako arrazismoa dagoen, eta, bueno, igual, pentsera azten digu, errefuxiatu batzuk, zuriak eta begi urdina badira ematen du errazago daukatela, eta beste batzuek ez. Eta horrekin gabiltzan, gai horrekin egia da, ez? Eta... maia ezberdinak daudela, dirudi, ez da? Eta, bueno, komunikatu bat zabaldu zuten, eta, bueno, jasoa genuen, eta bideoara ikusgai atzoko sustatuko albisteen artean, pues horixe. Hori da, hori ehun izeneko mugimendu politikoak egin zuen ekintza, pasaden asteburuan Bidasoako estatu arteko muga hortan. Bai, alaxe. Bueno, hori izan da bat, eta gero, Luisxo, ez dakit... Datorren asterako komentagai bat, publikatu duguna baita ere, horretara pasatuko gara? Bai, bueno, hau ere irudiz erakutsiko dut, barredromoa, humorizko bakarrizketak. Hau datorren asteazkenerako Eibarren antolatu den ekitaldi bat, Udako Euskal Unibertsitateak, eta, bueno, Twitter, eta sare sozialen esferan ibiltzen diren zenbait divulgatzaile jarri dituzte monologoak. Bilakatu dira, Luisxo, azken aldi honetan. Bueno, batzuk daude, hor argazkian ikusten duenak, tweet bidez ikusten duenak ikusiko du, bueno, monologista edo humoregile pare bat, bueno, telebistan eta bidetan badabiltzanak dira. Bai. Mirari Martiarena, eta uste dut Idoia Torregarai hor dagoela, Idoia Torregarai, horiek biak elkarrekin ibiltzen dira,
Eta Idoia Torrerari gainera da UEUko komunikazio arduraduna eta uste dut berak antolatu duela. Udako Euskal Unibertsitatea 50 urte betetzen ditu aurten. Hori ere bai, ez? Horren baitan antolatzen den ekitaldi bada, ez? Udakoa baino gehiago ere bada, da zientzia divulgazioaren eta formakuntza, euskarazko formakuntzaren erreferente bat gaur egunean. Eta bueno, divulgazioarekin eta zerikusia duten UEUko bazkide eta beste batzuk eta hola elkartu dituzte hor eta monologista jarri. Grazia aukiko duten edo ez, bueno, ni mirari Martiarenari eta Idoiari grazia bakigu eta besteek, bueno, saiatu beharko dira. Baina, bueno, eskertzekoa da, ez hor, Ana Galarraga adibidez, hau Eluiarrekoa da, hor duzun arpeioetako bat. Baina Ana ere, gaur egun, hainbat testu ingurutan ikusten dugu, zientziatik atere bai. Bueno, pues komunikatzaile bat primerakoa. COVID-aren garaian zenbat argipen ematen eta, bueno, telebistan eta hola ere ikusi dugu. Partikatu ditu, telebistan, bai, komunikabietan, bai, ala da. Ez dakinik, Luisxo, bakarrizketak edo gustoko ote dituzun, zuk? Bai, bada genero bat interesgarria. Orain, hauei ez diogu eskatuko lan maila bat. Badaukat interesa, ze, bueno, Eibarren da. Asteburuko albistean jartzen du eskatu daitekela sarrera bertara, ez dakit geratuko telan. Eta, bueno, nik eskatu dut, nire lantokitik gertu izango da datorren asteazkenean, arratsaldeko 6etan Eibarko Markeskua jauregia, hori da etxe señorial bat, hori da UEUren egoitza akademikoa Eibarren dagoena. Eta a ber, igual urrengo ostegunean kontatuko dizu txiste honenak ekarriko ditutela apuntatuta, eta akaso berregiten saiatuko naiz txisteren bat hemen zurekin urrengo asteko Twitch saio honetan. Bueno, bertaratzeko izena eman behar da, Luis Txok esan duen bezalaxe, eta elbidea da komunikazioa abildua ueu.eus. Komunikazioa abildua ueu.eus. Bai, bertara idatzi eta tokirik baldi bada oraindik, aurkituko duzu. Txoen 30ean, urrengo astazkenean, arratsaldeko 6etan. Bueno, Luisxo, barre egitea ere komeni da, gaur egun bizi dugun testu ingurua zerrolakoa dugun ikusita, bai, hemen barre egiten ere saiatzen dugu, askotan ere, ez, hori sendagairik onena delako, beti izan izan da. Bueno, bai, teknologia gaietaz, serio eta humoretsu eta behintzat beti informatibo izaten saiatzen gara. Eta formal ere izaten saiatzen gara. Bai. Formal errezago guapo baino. Hori seguru, Hemendik aurrera evidenteagoa egingo den bezala. Luisxo Fernández, eskerrik asko eta teknikariari, Jon, ezta? Beti izen azten dut. Bai, Jon Lizarazu. I latinos, izen ionikoa daukan Jon horietako bat da. Vale, bueno. Jon Lizarazuri, eutxi hor, Jon, eskerrik asko, horre gaur hemen gurekin egoteagatik, eta Twitchean dauden lagunei ere, agur esango diogu, eta eskerrak emango izkiegu. Eta datorren astean, Badretromoko txisteren batzuk lapurtuta etorriko gara. Vale, ala izan dadila. Eskerrik asko, Luitxo. Ondo izan. Agur. You